Ezagunak dira azken asteetan publiko egin diren korrupzio kasu berriak. Enegarren korrupzio kasua, esan behar dugu, azken batean urteak eta urteak direlako, astea joan, astea etorri, halako kasu berrien berri izaten ari garela. Nola nahi ere, sortu salatu nahi duena da, korrupzioa ez dela alderdi popularraren problema bat, ez da alderdi bat, kasu honetan alderdi popularra korruptoa dena, ez da sikiera bi alderdiren nolabait problema. Korrupzioa estatu espainola beraren problema da, korrupzioa Espainiar estatuaren beraren oinarrietan dagoen ezaugarria da, eta horrexegatik guk nolabait esan nahi duguna da, estatu horrekin apurtu artean, herri honek ez duela nolabait bestelako egoerarik ezagutuko. Espainiar estatua bistan da estatu bat korruptoa, Espainiar estatua da estatu bat antidemokratikoa, ukatzen diolako bai Kataluniari, bai Euskal Herriari bere etorkizuna libreki erabakitzeko eskubidea. Espainiar estatua da estatu antisozial bat, jendea kondenatzen duelako miseriara, familiak egozten dituelako beren etxetik, nolabait etxe bizitza alternatibarik gabe, eta Espainiar estatua da estatu bat bakearen etxaia dena, ezaguna delako ze jarrera izan duen urte hauetan guztietan, eta ze jarrera izaten ari den Euskal Gatazkarekiko, Euskal Gatazkaren konponbidearekiko. Esan nahi duguna da Euskal gizarteak ez duela halakorik merezi, Espainiar herriak ere ez, bide batez esan dezagun, baina Euskal gizarteak ez du halakorik merezi, Euskal gizarteak merezi du estatu propio bat, Euskal gizarteak merezi du estatu duin bat, estatu bat langileen eta herri sektoren mesedera jardungo duena, eta ez elite finantziero eta ekonomikoen zerbitzura, eta zentzu honetan guk gaur aldarrikatu nahi duguna da, esan bezala, Espainiar estatuarekiko apurketa demokratikoa, duela 40 urte bezalaxe beharrezkoa da apurketa demokratikoaren alde apustu egitea, eta Euskal Errepublika baten eraikuntzaren alde apustu egitea. Hori da gaurkoan azken batean aldarrikatu nahi duguna.